Guretzat oso esperientzia interesgarria izaten ari da, ba, orkestran lantzen ari garen ikerketa metodologia berritzailea garatzen laguntzen digulako, eta momentu honetan lantzen ari garena lurralde garapenerako laborategia izenpean, ba, Gipuzkoarentzat gobernantza eredu berri bat da. Hau da, elkarrekin lana egiten modu berritzailetan ikasteko laborategi bat da, eta helburua azkenean lurralde garapena da kasu guztietan. Momentu honetan, adibidez, Industria 4.0ko proiektuetan ari gara edo politiken koordinaziorako metodologiak lantzen eta etorkizunera begira nahi deguna da gaur egun Foru Aldundia eta Eskualde Garapen Agentziekin gauzatu den gobernantza hau zabaltzen joatea, adibidez, bai Eusko Jaurlaritza barne hartuz edo Lanbide Heziketa integratuz.